Eta orain, Jacques Brel deitzen den eta deitzen zen kantariaren 6 kantarekin multzo berezi bat egingo dugu. Nik Brelen kantak lehenago ere kantatu izan ditut, kantaldi eta baino gutxi, bat, bi. Baino aspalditik nuen gogoa eta asmoa eta ametsa egun batez sakonago kantari jau euskeratu eta kantatzekoa. Niretzat izugarria izan zen gizon honen deskubrimentua. Brel Frantzian ere, zesanik ez garai batean izugarrizko kantari maitatua izan zen eta jarraitua gainera, bere mezuengatik eta bere musiken unkigarritasunagatik. Gizon sakona zen eta erregistro guztiak ikutu zituen, gaur entzungo duzue. Xamurtasuna, maitasuna, etxipena, satira, kritika eta batez ere agertzen da bere kantuetan desanparatuenganako eta marginatuenganako halako xamurtasun bat, halako erruki bat ze benetan unkitzen hau. Gaur egun beti izan diren bezala kantagintzan moda asko daude eta jotzeko eta kantatzeko manera asko, baino nik nire bueltatxoak eman ondoren gauzei eta entzun eta besteak honekin jarraitzen dut, eredu honekin. Gauzak sakon esan, ongi esan, eta besteak beste honek irakatsi zidan, Jacques Brelek. Horregatik, gaur bigarren parte honetan bereziki hau kantatu nahi dizuet. Lehenbiziko kanta oso ezaguna zen, behar bada gaur hauedanak jendeak ez ditu ezagutzen, garai batean, bere ezagunen artetik bat besteak bezala, baina hau berak kantatzen zituen amodio kantuetatik ederrenetakoa izan zen, baino amodio kanto iluna, ze desleialtasunaren eta elkarri egiten zaizkio, maitalek elkarri egiten dizkioten irainen histori bat baita, naiz eta azkenean gauza batzuk esaten dituen. La chanson de vieux amant, maitale zaharren kanta.